atomoz osatu gaude, energia ga, hutsak gaude, hori dena zientziak aspaldi demostratutako kontu dira, 100 urte pasik. Eta, zaltzaizu iruditzen, zu eta ni ez gala berdinak. Zu zuza eta ni naz, Bino badakigu zu eta ni kontzientzia berdinan parte gala. Atomoz osatua zaude, zure 100%an, 89,betzi, oso soluzia hutsa da. Zu hutsa baza, eta ni hutsa bana, imaginatu bi globo, minio kanpoko asialiga, elkarrekin izketan, ez? Ongi prestatua doa, Estenografia izugarria da, ikaragarrizko teatroa da. Ze ongi prestatua, no? Sinistea iristen gara, zutani ezkala gauza beha. Harri. Zutan berrik ez du. Neone atzo eta neone gaur ezberdina dela iruditzen zait. Hala da, ez da, neone gaur goizez eta arratsaldez, seguru gauza beha dela. Ez dirudi, Ez nio badakit gauza beha dela. Bueno, zeri ingo joku kaso. Zeri. Itxura itema jozu kaso, animo. Bueno, hemen ez da bukatzen pelikula, serie batzuk luze-luzi daia bakizu, oso modan, no? Luzatuko da historia. Erne bazaude benetan, momento batin erneon zure barruan. Ume garaiko zu eta uango zue hartin hainbestekoa da diferentzia. Kanpoti bai. Eta barruan, ez du somatzen, Neregan ez dut hainbesteko isomatzen. Gauzak ikasetutela? Bai, azture bai galanki. Hainbestekoa da diferentzia, Ikaragarria. Produktoriri eta gidoilariai eta sari bat emango nioke. Guga produktorik eta gidoilariak. Eta zuzendariak. Eta aktore nagusia baita ere. Erne barrura, mezizu. Mezizu ohartzia zutaz. Nik meziut, eta zu niza, osak ezuke mezizu dudik etzazulein. Duda agazuni jarri bideoa gehiotan. Erra.